Etzaio legamirik eta eserre botatze, urberoa, gatza eta irina bakarrik, hartu irina etzen behar du. Hora, pixka bat naztu. Beroa bai baina neurri batean. Gainatzen ez dauken neurri patinik, beste urat, beste ikita hori ez dauken, Gutxi gora bera, gura botatzen kun, maseetzen kun, eta asko erabili gero eskupi, eta gutxo gutxo batzen gana, gero erakustu dut, gero gara bat, Gracias.